Kaixo nere super txiki maiteak, zer modu zaudete? Ziur botereak azten tazten, entrenatzen eta entrenatzen. Ezta? Gaurkoan lege boteretsu bati buruz hitz egingo dizut. Erakargarritasun legea edo kausa-efektua. Pixkatxo bat hau ere kontatu nizuen. Hemen ikasiko duguna da, zergatik erakartzen ditugun gure bizitzara, gaur egun ditugun gauzak. Historian zehar, jendeak bere ametsak izan ditu. Guk ezagutzen ditugunak famatuenak dira, baina jende arruntaren ametsak hola izango zien. Bakizu, adibidez famatuak, Edisonen bonbilla asmatzea, Marie Curie zientzilariaren lorpena, zer gehiago daukagu hortikan, aktore ezberdinak, adibidez Jim Carreyk, aurpegi haula keinuka egiten duen aktore horrek, amets bat zun, eta lortu zun. Bere ilusioa zan, diru pila irabaztea aktore gisa eta paper famatu bat lortzea. Beraz, zuzeuk baldakizu zen nahi dituzun, bideo honetan lagunduko izkizut deskubritzen. Aurrera superfamilia eta supertxikiak. Kaleko garrasia, zer da demokrazia, hemen guk nahi duguna, gure askatasuna. Gure supertxikien lehenengo liburuan, lege hau azaltzeko, Arkoko Joanaren istorioa kontatzen dizuet. 1912an jaio zen, eta hemen gerrate bat izan zuten, 100 urteen gerratea. 14 urterekin, berak gerratera jo nahi zuen, tropa frantses bat lortuta, emakumeentzat iaia ezinezkoa zen hori lortzea, baina erregea konbentzitu zuen bere nahia oso argi baitzuen. Azkenean kostata lortu zuen eta berari esker gainditu zuten gerratea eta Carlos Zazpigarrena errege izendatu zuten. Honekin zer esan nahi dut? Nahiak betetzea posible dela, pentsamendu eta sentimendu berriekin. Iraganean pentsatzen duzunak eragina du orainean. Adibidez, eskolan, aurreko urtean lagunak gaizki tratatu dituzu, mespretxuz edo agintari moduan, ziur egon handikan denborara bueltan etorriko zaizula. Beraz, lagun onak nahi badituzu, betikoa zer izan behar duzuzuk, lagun ona hori erakartzeko. Orduan, oso argi eduki behar dugu zer erakarri nahi dugun, berdin zait eskolan, etxean, lagunekin, aisialdian. Emaitza onak nahi baditugu eskolan, esfortzua beharko dugu hori erakartzeko. Lagun goxoak nahi baditugu, beste goxotasuna eman beharko diet. Kirolari ona izan nahi badut, asko entrenatu beharko dut. Gorputz osasuntsu bat nahi badut, osasuntsu jan beharko dut. Beraz, aprobetxatu dezagun lege hau, kausa eta efektuarena. Guk inguruan dugun guztia gure pentsamenduen ondorioa da. Bai, ikusten duguna, guk lehenago pentsatu dugu. Jarri izadazu hemen behan, konpartitu izadazu zeintzu diran zure nahiak. Eta denon artean horretara iristeko ekintzak partekatu ditzakegu eta ideiak eman. Zer iruditzen zaizu? Primeran, hemen itxarongo zaitut. Aurrera superfamilia eta supertxikiak.